Benetako baserri jasangarri bat ezagutu nahi? Kaiku baserrian, esne litro baten atzean dagoen lan guztia ikusiko duzue. Zuen zain gaude. Ikusle entzule agurgarriak, ongietorriak ur eta lur saio honetara. Gaurkoan 3 gai desberdinekin natorkizue, alde batetik eta lehendabezi hasteko Mikel Nazabalekin, Intiako Mikel Nazabalekin egonen gara, berak diru laguntzeri buruz hitz egingo dugu. Bigarren atalean Jorge Oteiza, Artzai xakurra ditu eta honen etorkizuna ere aipatuko digu. Hirugarren atalean Nerea Mortalena, Bildots harage ekoizlea da eta erranen digu nola dagoen sektorea. Hori dena gaurko ur eta lur saioan, ez galdu? Beno, oraingoan Mikel Nazabalekin gaude, bera Intiako abeltzain aholkularitzako koordinatzailea dugu. Mikel, ongi etorria? Egunon. Egunon, entzuten duzu? Bai, entzuten dut ongi, bai. Ederki. Gaurko gaia interesgarria, diru laguntzez hitz egin behar dugu. Konta eguzu pixkot zenolako diru laguntzak dauden eta nundikan datozen? Osongi, abeltzaina eta nekazari munduan laguntzak beti ezagutzen ditugun bezala PAK izenarekin etortzen di, ezta? Baina guk bereizten ditugu bi laguntza motetan. PAK Europatik etortzen dana, lurraren arabera, abeltzainan inguruan hitz egingo dut. Eta gero beste bat bada, landa garapen plan batean sartzen dienak eta 5 urterako dienak. Lehenbizikoa PAK dana Europatik etortzen da, eta bigarrena da Nafar departamentutik etortzen dana. Orduan, Europatik etortzen dien laguntzak Nafarro mailan ez dugu, erabakitzeko modurik ez du departamentuak, ministerioak negoziatzen du, eta gero Europatik etortzen dien laguntza horiek. Laguntza potoloak izaten die, lurren arabera, hektaren arabera, ekoeskema direla orain, eta gero beste laguntza mota batzuk badie, landa garapenetik etortzen dienak. Ezagutzen ditugunak, lehen zan bigarren pilarra, eta orain PDR laguntza direnak. Hor sartzen die agroambientalak, eta gero sartzen die, inbertsiona direla, gazteak instalatu behar direnak, eta hori dirua Nafarroa jartzen du diru kopuru bat, eta gero beste bat etortzen da Europatik. Orduan esaten die laguntzoiek kofinantziatua direla. Ze gauza onak du honek? Diru hori nola eman eta nola egiten dien ze laguntza mota dien, erabakitzen du Nafar departamentuak. Ez du hemen, ez Madrildik, ez Europatik, eman behar dute baimena, baino erabakitzeko modua Nafarrotik heldu da. Ze laguntza daude hor? Laguntza horiek etortzen dienak, landa garapen planean sartzen die, eta normalean 5 urterako die. 5 urterako die, baino, gero esplikatuko dut, baino laguntza batzuk urtero ematen direnak. Eta orduan, urtero ematen dien laguntzak eta konzesio urterokoa direnak,
bada laguntzak instalatu behar dienak, gazteak instalatu behar dire, eta hori urteko konzesio bat izaten da. Gero, inbertsionak egiten dituztenak eta laguntza dituztenak, horiek bai urtero lege berri batekin, orden foral batekin, ateratzen die eta hor agertzen die laguntzak. Eta gero, beste bat bada, laguntza potoloa dana, erderar ZLN, zona de limitaciones naturales, hektaren arabera, hori de bai urtero maten dan laguntza bat, eta orden foral baten bitartez ateratzen dana. Eta gero badie besteak, agroambientala direnak, inguru giroan harremana dutenak, horiek 5 urterako ateratzen die, orain pak berria dugu, 23-tik 27 bitarte hortan eman behar dana, eta orduan konzesio bakarra da. Aurten eskatu beharra da, eta onartzen badizute normalean gehienak onartzen die, orduan laguntza horiek 5 urterako da. Ez baduzu aurten eskatzen, 5 urtetan ez duzu ezeko kobratu gotez. Genean diru polo bada eta eskatu beharra dago bai aurten. Orduan, badaude batzuek urteko direnak eta beste batzuek 5 urtekoak, ez da? Hori da, bai, laguntza, inbersioneko laguntzak eta gazteak instalatzen dienak, horiek urterokoa die, ZLN de bai, hori urtero eskatu daiteke, eta urte batean ez baduzu eskatzen, ez da pasatzen, urrengoan eskatuko duzu, eta gero ja die beste laguntza batzuk, orain esango ditutenak, eta horiek 5 urterako diena, paken sartzen dienak, eta paken multzo hortan ez, EP hortan, eta pak da 23-tik 27, eta orduan da 5 urteko konzesiona da, eta orduan onartzen badizute urte batean 5 urterako da, orduan egin behar dana da, eta aurten eskatu beharra dago, eta onartzen badizute 5 urterako, gero 5 urtetan eskatu beharra duzu, nola aurretik onartua zauden emango dizute berriz, baldintzak bete beharra die, baina bai eskatu behar da urte hontan. Eta zeintzu dire, 5 urte horietan sartzen direnak edo? Esango dizut, hoie die inguru giroan, hemen txuleta dut, inguru giroan daudenak, eta guretzako interesgarria direnak, euskeraz da jasangarritasuna, sistemas ganaderos sostenibles. Hau betitik kobratu da, sostenibilidad deitzen dana, orain arte 25 euro kobratzen zan, eta gero arraz autotona balin bazinuzkin, orduan beste 6 euro ematen zuten, azkenen 31 euro hektarea bakotxangatik, eta aurten 0 igo da, 28 3 euro gehiago igoko da. Eta hori da beti kobratzen dana. Sistemas ganaderos sostenibles, euskeraz jasangarritasuna. Beste batzuk badie, baina esango ditut patata, erentxeko patata, erlearena, erleak dituztenak, ongizatea, animali ongizatea, baino bakarrik oliotan eta olieskotan sartzen da. Gero badie batzuk, beste batzuk interes bastanen, hor zonalde hortan ez duten interesatzen, barbetxos parabes esteparias, pastoreo en agrosistemas telistas esteparios, agrosistemas mediterraneos sostenibles, eta gero bada, orain badie batzuk, bi hemen, kasuntan, bi berriak die, bastandako ez interesgarria zengati. Hau da, laguntza batzuk etorri behar direnak hartza dagon tokian, hau erronkarin eta zaraitzun eman behar dienak, koliarra GPS jartzeko, jakiteko hartaldean undagon, txakurrak hartaldea babesteko, hartzainak kontratatzeko eta diru kopuru bat ematen dute, hau berria da. Eta beste bat berria dana, izena du euskeraz hemen dut, ze izena duen, eta hau berria da, sekula eman ez dana, dala balio natural handiko segar belardiak. Da diru kopuru bat eman behar dutenak, hemen da ikusteko balio handi duten belardiak, ez da, zen balore dauden, eta hau da, laguntza berri bat, ez dago diru handirik, 150 hektarean dako da,
eta hektaria bakoitza, kobratuko du diru kopuru polipat, 350 euro, baino ez dago diru handirik ez dago, eta 150 eurondako da. Eta hemen zein sartzen da, da biodibertsitate aldetik, balore asko dauden belardiak, eta eskaera egin behar da, hori aurten egin behar da. Eta eskaerak esan dituten, hori erraban izun orain, eskaera aldetikan interesatuek edo nola eskatzen dute eta nola jo behar dute hori eskatzeko? Bai, eskaera beti egin behar da PAK egiten den garaian, PAKek gestionatzen ditun eskaera honek, badaude kasila pila bat, eta azkenean ze laguntza nahi duzu? Ni nahi dut ZLN, esan dut zona delimitazio, hori jarri behar da. Jasangarritasuna de jarri behar da. Belardi, balore handiko belardi horiek, oike bai jarri behar die. Eta dena egin behar da PAK egiten den garaian. Eta laguntzak handia die. Eta gero beste bat, beti emandan laguntza bat, da arrazak arriskuan dauden, galtzeko arriskuan dauden arrazak. Zein sartzen dien hemen? Sartzen die behitan sartzen da betizu arraza. Gutxi daude eta betizu arraza. Orain de sartu dute parda, behi parda del Pirineo. Oso gutxi die, bosei behialde hor erronkarin daudenak. Sasiardi, bada bastanen badia, sasiardiak. Bai, bortzik aldian ere bai. Euskal txerri, eta gero diru gehien duten arrazak, die jaka, bihorretan, jaka, eta burgete. Hoi die laguntza gehiena jasotzen txuzten arrazak. Hori betiko laguntza bat izan da, eta aurten esaten dutena kontuan hartu beharra da 5 urterako laguntza dela, eta aurten ez badute onartzen 5 urtetan ez da kobratuko, orduan eskaera egin beharra dago bai, pakenteko garaian. Esan dituzten laguntza horiek, 5 urterako die, eta horiek eskatu beharra dire. Gero, beste 3 ZLN, zona de limitaciones naturales, inversionak eta instalatzen dienak, hoi urterokoa die, baina beste gainekoak esan dituten beste gaineko laguntzak, horiek die 5 urterako. Orduan, aztu gabe, pakeiteko garaian, eskatu behar da. Orduan, erran bezala, Mikel, kontuan hartu, garaia dela eskatzeko diru laguntza horiek, eta epean sartzeko, eta noiz eskatzen al dira? Hau da, PAK epean egin behar da. Eta PAK normalean urte hasieran hasten da, baina, beti administrazioko arazoak direla, programa ez dagoela prest, eta beste, normalean hasten die martxoan. Hasten die, maiatzartio, joan den urtean zan PAK berria, nahiko arazo izan zien, eta luzatu zan, ekaina bukera hartio. Normalean, maiatza erditik ekaina hartio dago epe hori laguntzak eskatzeko. Abeltzainak eta nekazaria badakite, urteroko gauz badala, azkenean, errentagarritasuna, tristea da esatea, baino laguntzangatik, sektore askotan laguntzangatik etortzen die, eta laguntzak eskaera hori ongi egin behar da, berrentagarritasuna eukitzeko esplotazioetan. Hori da, orduan, bai... Beharrezkoa da gauzak ongi entia, bai. Hori da, beharrezkoa eta kontun izan hori, bere tenori nahi mar direla gauzak, eta lehen, ez utzi azkeneko momentu arte, naiz eta luzatu bertze urtetan dozer den, bere garaian eskatu interesgarriak direlako, ez da, Mikel? Bai, beti, ja baitugu urte asko paka egiten, eta beltzaina nekazaria badakite gauzak nola egin behar dien. Arazo izaten da, jakin beharra dago zelurra dugun, gure deretsuak eta aktibatzeko, hau da, beste atal bat, eta orduan, abeltzainak eta nahiko arazo izaten dituzte lurra aurkitzeko bere animaliak belarroietan bazkatzeko, eta orduan, ez da gauz berri bat, urte asko daramatzagu hemen, eta badakite nola egin behar dien gauzak, eta betiko kontua ez lokartu gauzak bere garaian egiteko, eta azkeneko kontuan ez ibiltzeko, korrikan eta gaizki. Azkenko momentu arte. Hori da. Eskerrik asko nitz, Mikel, zure azalpenagatik. Egonen gara berriz ere, bai? Bale, mila esker zuiri, nahi duzuen arte. Bai, ederki, aio, Mikel, aio. Aur.
Ongi etorri Kaiku baserrira. Jakin nahi alduzu Kaiku esne arduratsuaren atzean dagoen lan guztia? Sartu webgunean eta etorri bizitan Kaiku baserrira. Jorge Oteiza izen ospetsoko gizona, konta iguzu, zu gaituzu artzain zakurrak, noiztikan eta nola hasi zinen mundu hontan? Egunon, bai. Egunon. Hasi batu ja urte batzuk, 30 bat urte, gutxi gora bera, hola hasi nitzela, eta ja orai ez lehenagoko gogoarekin edo ilusionarekin, baina momentuen oniken segitzen dugu, jaz Naparrako txapelketa inuen bakarrik, baina eta urten ere momentuz benpin pentsatzen dut horitia, ez bada benpin zakurreketanik ere gehiago igual eta beste lehiaketen batera igual ganeo, baina ez, ja naiz txakurreketa naiz nik ere gehiagora gateko ez dakit, ez daukeo adinik. Adina izan entzu. Ja urteak pastu dire, lemizien hasita, hastionak gandutena 30 bat urte eta gatentzara galduz ilusionui, ez da lehenagoko ilusionui izeten. Eta, gero bizitzan gertatzen diren gauzekin, gero urteak pastu ala, abildediak ere gaten dire galduz. Baina, ez, momentuz aurten benpin segitzeko asmoa eta... Zenbat artzaintzak urtiozu, Jorge? Momentu enten dauzket bi. Lanean dabileten hoi, eta beste zakurkume gazte bat, eta suertia izeten duten eta gogoa hondikoa eta berezkoa hondikoa tokatzen den, eta erresten datan erakusteko manera, eta etorkizu pixke baduten horrekin, oraikoakin, arek 6 urte dauzket eta arek gehiago ikesteko hemendik aitzinez dakien hori mantentzen badu, eta gazti horrekin esperantza bizket. Gaztetasun horretan zenbat ilautekin ikusten duzu badularia itxura edo? Batzuk hasten dira arron gazteik eta nik izentu zakurrek gero nahiko onatza direnak, igual urte bat hurbil arte ez ziotela behiretzen erarki. Ez, bat ere ez behit? Itxuriken bat ikusten eta ero? Ez, eta han egon etxan kontu nuen, eta gero hasi zenien lanean, adinbe baitzauken, nahiko agudu ikesi zuen eta ongi gaina, eta lehiaketetan ere urte batez Naparro txapelketare irabazi zuen, eta ez hortik aparte txakurrere ona atrazen. Normalian urtia baino lehenagotik nabaritzen da txakurbetek balio izeten alduen edo ezpen lemizkoi laneko, eta gero naiz etxean laneko balio izen, gero igual lehiaketarako ez du balio. Izeten da jende handitz, soinuek, txakur gehiago. Beste faktore batzuk ere badirela, baldintzatzen dutela zakurrak lanin edo izitzen direla edo ez? Horrek ere baduk ustekoa, asotxaken izitzen direla eta, badire baldintzentzetunak gauz betzuk lehiaketetan etxan ez duzunek, etxan normalian zakurrekin biek ibiltzen gara, zakurre eta atzaia ibiltzen da eta han ez duzu kanpoko gauzik. Ingurue normalian lasai egoten da, baina lehiaketa batera gatekin ingurue oso desberdine da. Eta ardilek ere bai? Berak ardilek ere izautzen ditu, bertze ardilek izan da horre desberdintasun puntu bat ere, ez? Horren ere, etxeko ardik oituretzen dire zakurrokri, baina, hola, kanpora gatekin ekenduz goztik leikuin bat bertze, normalian zakurrekin ohitutako ardiek izaten dire, eta orduen, ez da holako desberdintasuna handik izaten. Eta erraiten duzu aurten, ateratzeko intentzio ere baduzula? Bai, pentsatzen dut, oniken urruti dago, baina Nafarro txapelketara gai naizela, eta gehien bat, ez dago holako hartzaia handiz betere, eta, pixket numero pixket bedere mantentzeko hori? Bai, hola, eta, kuskot zakurrere nola dagon, baina, printzipioz Nafarroko txapelketara gai naiz, gainerakoetara ez dakit igual noa peitere igual gainez. Amaiokoak ere urtero gonbietzen haute, eta
zaite ongi duitzen ez gatia, baina, bueno, juste meizo txakurriek ere ez dela kompetitiboa, pues, jakin behar da ere, Ja. pues, baztertzea pixket. Nola ikusten duzu etorkizuna? Artzain, zakurren eta lehiaketa haueken etorkizuna? Bueno, etorkizuna, zenbait lekuten badago, baina, hemen Nafarroaldean eta nahiko triste xamar ikusten dut, porque gandeneko urtetan gabiltzen, jende bera gabiltze, eta zoritxarrez, pues, bat obertze ja ez diregaten, o zendu direlakotz edo ezin du direlakotz. Bai, utzi dutela, eta gutxigo. Orduen, gero eta gutxigo gaude, betikoak gaude, eta azkenean pena bada, eta haingatik hastion erten nuena, ja gaudenetik ere, ja ni ere espanaiz gaten, ja bagutiago, gero eta gutxigo, jende gero eta gutxigo. Baina, esperantza ez du galdu eta igual aurten izaten alda berriren bat obertze. Eta, hala balime da. Aber, hala den, eta zorte hon, Jorge. Vale. Zure zakur berri txiki horrekin, hona taitzin zaizun, eta segitzen duzun disfrutatzen. Berezkoak hartzen duen, dena behar izin dugu, eta saiatiko gara. Seguro baietz. Vale. Bueno, eskerrik asko, Jorge. Bai, zorreatik. Beno, erran bezala gurekin Nerea Mortalena, arraioztarra, eta Indakoa baserrian ardiak eta bildotxa dituzunak, salmenta zuzen egiten duzue. Hoi da. Eskerrik asko berekin egoteatik, Mil Nerea. esker zuei, hurbiltzagatik. Ederki, konta eguzu pixko bat, noiz hasi zinten proiektu honekin? Proiektu hau, 2020 urtean edo abia puntuz izan ginen, ez? Pixket deziditu ginola, pandemia intzinean, ez? Nahi ginola, igual, ardiek, animali betekin lanin, etxean, eta pixket releboa hartu. Eta geroztik, hasi ginen pixkanaka, eta ja, uste dut, 2022 urte izan zela klabe, ez? Buruek gehiago patu gintuen, eta ja, salmenta zuzeneko erregistro guziek eta lortu gintuelaik, eta, orduen abia puntu nik uste dut 2020 bai. Orduen izan duzela, zenbat buru dituzue? Momentu unten 300 bet, bai. 300, bai. Eta bildotxak? Bildotxak, einbertze, bai, haunit. Zuek salmenta zuzen egiten duzu, bildotxa salmenta zuzena? Bai. Horire nola egiten da, nola jartzen alde zuekin kontaktuan? Berez, deitzen dakute, neri edo Mikelei, badu webguneare bai, eta jendeak deitzen daku, eta eskatzen daku, bildotxa nahi duela, eta orden, nik zerrenda bat iten dut, eta produktu natural bat da, animali bizi beda, eta orden, guk 10-12 kilo tarteko bildotx biziek edo hiltzen dugu, esnezkoak, bere aman esnetik azitekoak, eta orduen, prest daudelaik, lote bat edo hiltegire bideratzen dugu, eta ja kontsumitzaileekin berriz ere kontaktuan patzen naiz, jakiteko nola nahituen, edo osoan, erdike, laurdenka, edo ja puxketuek igual txilindronian, edo kostiatan, edo hoi ere bai. Klientik berak eratzen dizuen, nola nahi duen, bai. Eta zuek horren arabera prestatzen duzue loti hori edo zer den. Hoi da. Azken finean ikaragarrizko lana, bai. Dena berak nahi duen modu horretan edo prestatzea, bai. Baina zuek badakizue produktua ezin hobea saltzen duzuela. Bai, gure filosofia edo da, azkenean bildotxa beraman esnetik edo azitzia, eta nabaritzen da, eta guk nahi dugune da produktoi kontsumitzailera ailegatzea, ez? Eta hortaz okurritu zitzaikun salmenta zuzenoi burutzea, ez? Bai. Orduan horregatik hasi zineten, salmenta zuzena hori edo egiten. Bai, hoi da, betitik hemen kostumbre izan da, ez? Bildotxak hartzia edo, baina nik argi nauken, zerbait ere egitekotan, nahi nuela pixket hoixen, legal edo, garantia guziekin eta kontsumitzaileak ere ikusteko, seriedade bat badela eta trazabilidade bat badela, eta horrek, hoi dena erakusten du edo bideratzen du, ez, honek. Orduan, komertzial lanare zuek egiten duzu, Bai, gehien bat, bai, hoi da, guk, bai. Zuen izena, zuen telefonoa, erraiten duzu webgunea baduzula. Bai.
Erraen pixkot izena. Gure webgunea da irubikoitza, indakoa.com, bertan atratzen gara, gure historia atratzen da, nondik heldu garen, ze egiten dugun, ze animali motakin lan egiten dugun, kasunten dela ardilatxa, burugorriek, eta zertan datza gure filosofia ez dela beltzain testentxiuan, momentu unten egia da neguen gaudela, eta ardie denbora igual gehiago barnean pasten du, denborak laguntzen ez duelako, baina gainontzeko posible delaik, kanpoan dauzi, hemen bezala, belarretan, larretzen, eta gero ere bai belaietan ez daudenak, edo berantak edo, erditzera heldu direnak, horiek kanpoan dauzi, eta bai, hori da gure filosofia, alik eta modu naturalenean edo eliketzia, eta temporadako edo fruituetaz eliketzia, eta animalia ongi egotea, bere ongizatean ere kusten, edo saiatzen gara kusten ez, eta horrekin lortzen dena da produkto on bat, eta hoixen. Kalitatezko produktu bat. Ikustu ditugu ardiak, okernari daudenak? Ernari daude, hauek. Eta atzean bildotxak? Aurrerako bildotxak hori da, horiek izanen dire gure futuroa, erraten den bezala, genetikan ere sartua gara, azkenen guk bai bildotxari eta bai esneari begiratzen diogu, behin bildotxak kentzen dugulek, ama pasatzen da deiztera, eta gero esne hori bideratzen da Idiazabal gazta edo Ronkaleko gazta egitera. Eraiten duzu genetika mundu hortan ere sartuta zaudetela, konta iguzu pixkot zertan zabiltzaten? Gaude Aslanan sartuek, hemen, klaro da, sartu ginelaik, erran ginen apostatu behar dugu eguneko egunean, aintzin itera, eta Aslanakin kontaktu enpatu ginen, eta Aslanak errantzako, genetikoki aurrera pausok edo mateko, behar ginela, bere konfiantza hori maten zakutan, eta orden, hasi ginen berekin lanean, eta kontrolak itentugu, esne kontrolak, ikusten dugu zeinek produzitzen duen gehiago, zeinek ez, eta gero ardi on horiek itentugu inseminetu hazi honekin. Berek azkenean mundu unten gauden hartzain onenak edo hor daude, Euskal Herrikoak eta Nafarrokoak, eta ikusten da hor biltzen duztela hazi honenak, eta gero ibiltzen duzte inseminatzeko. Jarrai dezazuen lan on hau egiten, eta ongi joan dadila dena nerea. Mil esker tortzagatik. Eskerrik asko zuri. Beno lagunok, gaurko Ur eta Lur saioa hemen bukatzen dugu. Zuen gustokoa izan du delakoan, ongi izan eta aio, hurrengora arte. Benetako baserri jasangarri bat ezagutu nahi? Kaiku baserrian esne litro baten atzean dagoen lan guztia ikusiko duzue. Zuen zain gaude.